Orduan, terrein arrazaren esatenak egiteko, eta terrein arrazaren berezitasuna erakusteko, Andoni Bilbao egin dizutu eta batzaren lagundu dio esaten horretan. Bere bai, azpimarratu behar da, abenduan 17an, egiten dela terreinaren txapelketa Orozko herrian. Euskal Herriko txapelketa Orozko herrian. Orduan, Orozko herrian ere badauka atleta bat, Amazonaren berreskuratzen. Andoni? Hemen daukagu terreina arraza. Arraza da, hemen Orozkoko arraza kastaino da. Kastaino izaten da, kube batzak eta gorri behaten ditu. Hori da, animalik kastaino. Zubitzak eta batzak, izan bidea, bertoko arraza da, oso arraza. Gauza bat, nori datorren arraza. Arraza hau, tronko iberiko. Berez, ikusten dozu animalio, nahiko altzegoa da, Abilenia Negro Iberika, Serrano Negra, eta hortik mesetako bi altzeko. Guztiko zirikusirik, tronko kantabrikoa. Tronko kantabrikoa izango litzateke Montxina, izango litzateke Asturiana eta Montaña, horrek ez dago. Zerrean dezkoak dezua? Terreina beste animali bainoeko dugu, hameko aurreko papada, da animali bat ezurri eso desbora. Ikusten bazo, animali ezurri dira. Beste esan barri bat. Horren animali die, horreko mantabiko die, asko txikikabe. Denama izaten dana, ikumetu, animali txikiek, peso txikikoa. Terreina izaten da animali bat, peso ertainak. Animali ertainak. Ikusten bazo, animali hau ez da txikize egin ondo jabat da, baina ikusten da, eta zorri berko da, baina ezurren ikusten di, bere zabarria, gure, terrein arraza erabiltzen esan, egin. Orduen, ikusten da, animaleko perikada. Animal honek, garati, gargari marketan, horretik, animaleko perikada. Oso, zako gara, oso idaztuak iratzen. Ikusten badugu, ikusten da,